Zer bilatzen duzu? Nik ez nuke mero egon behar. Ezu! Entzaude? Zu normal bat, gutxi bezala horrez izan da. Eta mutu bat ala. Droga zaleaz gain. Esan listilla. Zer egin duzuzuk hemen egoteko? Ezerrez. Zerrez? Hemen ez dagoen jorrerruga berik. Eta hoze, broma bat alda. Justo izan dadila, ez da. Ataia zu hemendik! Itzen eukan zertan hori ginen. Uti pitxakartzen dut! Ez mesedez ez! Uti jolaste! Uti jolaste! Jokatzeko prest. Zergatik dakizu nire izena? Galderak. Eta galderak. Gizakiaren gaina inda tipikoa. Eta segurazki ez zaude erantzuna entzuteko prest. Zergatik hainbeste fitxan. Toki hontan, bakoitzan merezi duena dauka. Behin, amets bat izan nuen. Amets, amaigabea, burbuja bat, bestentzatuki ezina. Batzuek ez dute ulertzen eta dena amaitzea nahi dute. Korrika, ies, gure laguna bezala. Baina nik ez. Horrek amaigabea egiten nau. Inguruko gauz guztiei arrotz. Jainkoak bakarrik epai nazake. Badirudi jainkoa beste alde batera begira dagoela orain, ezta? Edo ez, beti da presentean, Hainbeste kezkatzen zaituen igande hortan ere hortzegoan. Nola dakizu hori guztia? Nik dana dakit. Bueno, nitaz horren beste badakizu, utzi da zutaz ere zerbait jakiten, ezta? Zer nahi duzu jakin? Esnatu zarenean oso desberdintzen den. Hala baitzen. Zeharkatu ditudan itxaso guztiak naiz. Eskalatu ditudan mendi guztiak. Kontsumitu datuen arima guztiak. Eta orain? Nortzara orain? Izen asko izan ditut. Aitarentzat, seme, jarraitzaientzat, anai, etsaientzat. Esan dezagun ez direla oso maitakorrak, baina belia deitu nazakezu. Eta suposatzen dut, hau guztia amets hori dela. Ulertzen hasi zara dagoeneko. Eta galtzen badut, bezaltzen duzket behartuko amets honetatik esnatu eta berriro babesgabe izatera. Galtzen baduzu. Zeure buruari bakarrik egingo zenioke kaltean, Eta betirako nire alboan bukatuko zenuke. Gogoratu, irabazteko dena galtzeko prest egon behar gara. Azken karta. Guztia galtzeko prest nago. Olin. Partida bikaina benetan, baina hori bai, motz geratu zara. Gogoratu aretonek erronka egiten diola errealitate orori. Badirudi jainkoak abandonatu egin zaituela. Partida bikaina, eta zure sekretua guardeko dut. Hori bai, hemengo 2 urte hauek ez dira ezer niretzat.